kuriosa, kuriosidade bastante altua dakar. Eta naiz pixka buru gogorra dela. Maisu bezala hasi nintzen ikusten, orduan magisterio ez. Aia, ikusi nun badana teknikua zala. Eta hori hasi nintzen, igual matematika, igual ingenieritza bat, eta azkenean nintzen ingenieritza kimikoa. Dakala erabilpen bat ikusten dezula zeo zertarako balioko da, eta bar. Nire gustatzen zain. Edo ere bai daude, eredu pila bat, azkenidakit bat dala kimikakoa, ez da igual hain teknologikoa, baina adibidez etxian aldaien jaboia, dala gauza bat oso base kimikoa dakala, azkenean dia erreaktiboa, dago erreakzio bat hor erdia, dara biltzen dezu etxeko lixua eta aldo sugurtu jaboia. Adibidez hori da eredu bat dala kimika munduan. Gehien bat nire ama eta nire ama. Beti pasada igual jendia zure bizitzatik gogoratzen dezula, baina beti egon dianak, eurek esan